Ez naiz zientzian aritzeko gai. Matematikan eskas nabil. Eta fizikan. Zerbait errazagoa egin beharko nuke. Historia. Artea. Erizaintza. Biologia gehien jota. Neskatok egunero entzuten ditugu horreiakoak. Egun guztietan. Ikastetxean. Institutuan. Etxean. Esaten digute ez garela gai hainbat esparrutan aritzeko. Ez garela gai ingeniaritzan aritzeko. Ez dago emakume ingeniaririk. Fizikan eskas gabiltzala. Eta matematikan. Ez dago emakume fizikaririk. Ez dago emakume programatzailerik. Zientzia oso zaila da. Zaila baina zailagoa. Ez da zuretzat. Egizu beste gauza bat. Aukeratu gauza errazagoa. Nesken gauza bat. Aurre iritziak. Aurre iritzia. Aurre iritziak. Horregaitik aukeratzen dituzte, hain emakume gutxik zientzia ikasketa jakin batzuk. Adibidez informatika. Edo fizika. Edo ingeniaritza. Horrezegatik daude emakume gutxiago laborategi baten zuzendaritzan. Horregatik ari dira emakume gutxiago zientzia politiken plangintzan. Eta Nobel saridun emakume gutxiago. Ez gara iristen. Iristeko aukerarik ez digutelako ematen. Aukerarik ez. Baina toki batean, Emakumeok ondo arituko gara. Gizonak bezain ondo. Edo hobeto. edo hobeto. Botere tokietara iritsiko gara. Geure erabakiak hartuko ditugu. Eta toki hori etorkizuna da. Etorkizuna. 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 Etorkizuna.